EH Bildu. Egunon, gaurko prentza horrekoan helburua izango litzake ekainaren 12an Eibarko alkate jaunari bidali genion eskutitzaren berri ematia eta salatzea baita ere ez daula inolako erantzunik jaso beran aldetikan. 2014ko ekainaren 7an Gipuzkoako aldizkari baten egindako deklarazio batzuk medio, alkate jaunak esan zuen benetan PSOEk behar zuena zela ezkerreko politikak egitea eta herritarrei hurbil dauden politikak egitea. Honen ondorioz, eta ikusita oraindikan 2013ko remanentetikan 900.000 euro inguru gelditzen zirela, Eibarko EH Bildutikan proposamen bat egin genion, eskutitz bat bidalita, ezkerreko politikak 10 neurriren bitartez garatzeko. 10 neurri hauek guztira 913.000 euro suposatuko lukete eta lehen esan bezala 2013ko remanentea erabiliz finantziatuko lirateke. 5 bloketan daude banatuta 10 neurri hauek, arlo sozialean aipatu beharko genituzke zuten kontrako sistema zabaltzea 80 urtetik gora dituzten eibartan bakarrik bizi diren eibartar guztientzat, beste alde batetikan ja gauzatuta dagoen neurri bat, baina ekainaren 12an gauzatu gabe zegoena, aurren jatekoa falta zaien aurrentzat jatekoa ematea. Hirugarrena izango litzake tokiko garapena bultzatuko duen plan bat egitea. Arlo honetan ikusten dugu hainbat neurri txanpinoi bezala egiten ari dela ekonomia batzordetikan, baina ez dagoela norabide bat argi markatuta, ez? Parekidetasunan arloan planteatzen ditugu bi neurri. Lehenik eta behin izango litzake kontrataziorako baldintza pliegotan klausula sozialak barneratzea eta klausula sozial horien barruan parekidetasunaren arloa txertatzea, eta beste alde batetikan emakumeek kirola egin dezaten bultzatzeko lehenengo diagnostiko bat eta programa bat martxan jartzea. Ingurumenaren arloan planteatzen dugun dira beste bi neurri, bat izango litzake Eibarren ekozenterra jartzeko leku bila hasi beharrean gaudela pentsatzen dugu, emaus hasi da bideragarritasunen plana gauzatzen, eta hurrengo urtean Debabarrenako ekozenterra martxan egotea nahi baldin badugu, planteatzen duguna da 6.000 euro erabiltzea Eibarren bitartez, Eibarren egongo litzakeen industriagune huts bat detektatzeko zein den egokiena. Eta ingurumeneko bigarren neurria izango litzake argiteri publikoan gaur egun jada martxan dauden neurriak 200.000 euro gehiagorekin sendotzea. Kulturanistasunari lotuta, alde batetikan partidarik beharko ez luken gai bat egongo litzateke, eta da Eibarko hiriaren kulturanistasunaren diagnostiko bat egitea, partidarik ez, zeren Gipuzkoako Foru Aldundiak osoki finantziatzen ditu diagnostiko hauek, eta beste alde batetikan anistasunaren maila sortzea eta berau dinamizatzeko 55.000 euroko partida planteatzen dugu. Eta azkenik, ezkerreko neurriekin amaitzeko, aipatu udal langileak oraindik daudela 2012ko 14. paga kobratu gabe, eta esaten diogu PSeri utzi dezalaia nahikoa dela PPren politika laboralak aplikatzea gure udalean, eta lehenbailen ordain dezala 14. paga. Eta azkenik, planteatzen genizkion beste bi gai, partida ekonomiko gabekoa baita ere, bat zen errepublikaren aldeko defentsa sutsua egitea, gogoratu behar da, ekainaren 12an erregearen adjudikazioaren gaia puripurien zegoela, eta planteatzen geniena zan, behin betikoz PSOE edo PSE alderdia definitu dadila ea monarkiaren alde dagoen, azkenean ikusi dugun bezala, edo pentsatzen genuen errepublikaren alde zegoela, baina beraien kontraesanak hor dituzte, ez? Eta azkenik aipatzen genion eskutitzean, ezkerreko politikak egiteko gaur egun Eibarren PPrekin daukan
gobernu akordioa guztiz bidera ezina dela eta apur dezala akordio hori Alderdi Popularrarekin. Hau izan zen 2000 ekainaren 12an alkate jaunari bidali genion eskutitza, 10 neurri ezkerreko politikak martxan jartzeko gure hirian, eta esan bezala ez dugu inolako erantzunik jaso, eta pentsatzen dugu hau dela oposizioko taldeen lanari izugarrizko mespresua, eta behin betiko beste pauso bat, beste adierazle bat, Eibarren aldaketa beharrezko dugula, eta aldaketa hori bideratzeko EH Bilduren presentzia guztiz beharrezkoa izango dela.